Ni Anelaia naiz eta entornos jaialdiko antolatzaile bat naiz. Ni gehien bat hori egiten dut komunikazioa eta gero baita ere programazioa eta horrela, musika programazioa eta artistena. Jaialdi hau jaio zen Zintruñagoko herria pixka bat berpizteko, ze ikusten genuen daudela etxe oso zarrak, daudela kriston txoko ederrak, baina badago hilda bezala. Eta hori berpiztu nahi genituen, eta horregatik gure kolektiboa musikala da, Dios los cría, eta ezagutu genuen artista grafiko bat, eta horrekin hasi ginen hori planteatzen arte eta musika horren lotura. Festibalan zehar egongo dira 3 artista mural, Madalen Pinoaga, Xabi Anuntzibai eta Gabriel Koka, hori 3 egunetan zehar muralak margotzen egongo direnak, eta gero gainera egin dute ja mural kolaboratibo bat Kasalo Igorrin, eta hori, Kasalo Igorri da udaletxeak zeukan etxe zahar bat, palazio bat bezala, baina oso zaharkituta, eta horretan egin dute mural bat, eta gero han barnean egiten ari gara programazio musikala. Eta hori, egun osoan zehar, 3 egunetan zehar, ostiral, larunbat eta igandean, zehar, badago programazio musikala, eksposizio bat artisten obrekin. Pasaren urtean lehenengo edizioa egin genuenean, hasieran hainbat zailtasun izan genituen etxetako muralak margotzeko. Baina gero, bizilagunek ikustean, jende pila etortzen zen haien muralak eskaintzeko, eta orduan urte honetan askoz ere errazagoa izan da, eta artistek ja aukeratu zuten nahi zuten murala eta ez genuen arazorik izan. Ze hori, lan egiten dugu udaletxearekin batera, etxe horiek haien muralak eskaintzeko. Harremana bizilagunekin normalean oso ona izaten da, ze hori, jende guztiak egunero egiten du ruta, gero artistak margotzen ari direnean, jendeak ekartzen dizkio kafeak, pastak, badaude superpozik, eta badaude egun osoan, herritikan birak ematen ikustenea zer gertatzen ari den. Eta normalean hori oso harrera hona izan dugu. Haupa, ni Madalen Pinoaga naz, Gamizfikatik nator, Bizkaitik, eta apur bat azaltzeko, kontekstu eta nik arte ederrak ikasi nebazen, eta oindala gitxe hasi naz hormak eta pintxetan nolan formatuan dizitan, baina pintura dalako horretan sartuten nabil. Bai pintura dan hori ikertzen eta baite prozesu horretan barne. Ni Xabier Anuntzibai naiz. Behasen minator, eta nire karrera artistikokin lanen naiz eta arkitektura teknikoko ikasketak initun bere garaien. Baina, egie da, muralak margotzen ditutenen eta bai dauketela nire muralak arkitektura egokitzeko joera eta bai arkitektura, bai bertako kolorek eta formak beti kontutan izaten ditut gero nire lana hobeto integratu izateko espazioan. Orduan, naiz eta arkitekto tekniko bezala ez lanen egon, bai dauketela, bai nabari dela nire lan artistikon dituten ikasketa hauek edo dauzketen ezagupenak. Bai, iruditzen jatela oso interesgarri zelan lantzen diren bai pintura eta bai espazio bat dana era berien, ez? Kasu honetan nik hormak emoten dozten hori hartzen dut eta nik baloretan dut ia zerraldo dutzean emon horma horreri edo espazio horreri dana bat izeteko, ez? Hori esango neuke. Entornoseko proposamena nire kidetariko batek eizten, Gabrielek, eta bai komenta usten zelan paretak margotuko genduzen, eta baite erakusketa bat ingo gendun. Orduen horrek motibaute eta hemen dauen ambientiek eta ja
gure hirukideon arteko afinidadiek direla eta hemen gauz gaur. Komunen joera batzuk edo lan egiteko modu batzuk edo ikuspuntu batzuk, eta hortan oinarritu zen gurekin harremanetan jartzeko eta gurekin taldea osatzeko. Eta egia esan oso aukera ona, batetik erakusketa kolektiboa indeulako, eta bestetik bakoitzak bere murala margotzen edalako, eta mural hau margotzeko eukideu erabateko askatasuna, guk nahi izan deun proposamena iten nahi geha inungo baldintzai gabe, eta hori asko eskertzen den gauza bat da. Bai, artista ezberdinek batzen direlako berton eta bai disiplina ezberdinek. Orduen oso interesgarri da nitzako zelan puntu ezberdinetatik gatozen pertsona ezberdinek zelan batzen garen hemen, ez? Nahiko animatu geha eta gutxi bazan beste pareta bat ere margotu dugu hiron artean kolaborazioan, orduan, ni ez dakit 3 egun terdiako etorren naiz, baina 3 egun terdi oso intentso izan behar die. Balorazio aldetik oso pozik nahuela esango neuke, ez bakarrik eitien gabizen horregaitik, ze honinoko ez duguz gauzak amaitu eta bar, baina esperientzi moduen gauza oso positibue da beste pertsona batzukin lan eiti, lehen aipatu da moduen, eta gero ikustie zelan egiten daben hemen lan jentiek, ez? Hau aurrera atarateko. Bai entornozen aldetik, bai herrizek berak zelan erantzun dauen, eta egiz esan gauza oso positibo moduen ikuste dut, bai.